Gepeto etxea itzuli zanean berehala hasi zen txotxongiloetan Pinotxo izena jarri zion, txotxongilo honen bihurrikerik. Gepeto etxea bezar batean bizi izan da, etxea bueltatuan txotxongiloetan hasi zen, eta txotxongiloa bukatzeko zekala Pinotxok Gepetoi zean pelukia kendu zion, eta parrez hasi zen da Gepetoa sarra bintzen. Gero Pinotxok kalea atea zen, alde nintzion Gepetoi bere etxai, eta karabinere bat azaldu zen kaleetin, da hanka zabalduta jarri zen, eta kale osoa okupatzen zen. Eta Pinotxo saia zen hankartetik aldeiten, baina zuhurretik heldu zion da Gepeto atxilotu zen.